Hast du dort Batatik, Nolatan, Egina Lisan, den ein Beste, ein Demberagucian, ein Daurella, nun, Politico Batek, esan zidan, ona bizitan etorri ondoren, esan zidan, Euskaldunak, zera, Euskaldune autoflagelazioa gustatzen zaie ez da, ez dira konturatzen zenbat egin da. Danak daude kexaka, gu hau izango bagenu Galesen ez ginateke kexaka egongo. Zuek doa zoazte aurrera. Luan, nik uste dut askartasuna, idea berriak, hor zeneukaten mila bederatzireun da irugaita marrean, Europa mailan praktikan ez zaguna zen gutxiengo bat, euskaldunena, behintzat hizkuntza bultzatzeko ekimenei begira. Eta hori, papatean, ba, hainbeste mugimendua ikusten, hainbeste idea, hainbeste elkarte mugimendu, etc., ba, hori dana interesatu zaie.